azokaren egunean bertan laguntzen aritzen diren voluntarioen lanak. Zizurkilik bertatik, naiz inguruko herrietatik, gerturatzen diren guztiei, harrera egiteko denen laguntza behar izaten dugu. Eta tarte hau aprobetxatu nahiko nuke denei eskerrak emateko. Don Bosko lanbide eskola egongo da gurekin, haiek irudimensiotako inprimargailuekin lanian nahi dira, eta erakutsiko duten nola funtzionatzen duten. Eta bera aprobetxatu zerrin robotika munduan dabilen gazte bat daukagula, robot txiki batzuk jarriko ditugu frontoian aurrera atzea. Horrekin programazioa eta ordenadorien mundua hurbildu nahi izango dugu herritarrei, eta eraberian, epatu bezala, betiko artesauak hortxe hongo dira, zeramika, forja, harria, eta bar. Eta gero berrikuntza bezala baita, gurekin izango dugu Albaola itsas kultur faktoria, hauek dakizuen bezala garai bateko itsasontzik itea dedikatzen dira, eta eraberian museo polita daukate San Pedron. Garai bateko batel batekin etorriko dira, eta eraberian itsasoa eta mendia erakusketa jarriko dute. Baita bi arotz etorriko dira, garai batean txalupak nola itxezean erakustea. Aipatu janari postuetan 22 janari postu izango ditugula, denetik izango dira, eta 5 herriko izango dira, eta artesauetan 23 izango ditugu postuak, eta 7 herritar izango ditugu. Aipatu baita herriko 2 ikastetxe presente egongo diela, beraien postuekin, Otaino ikastetxea eta San Milan ikastetxeak, baratzak izate dituzte eskolan, eta hor dazkaten produktuak salgai izango dituzte. Baserritar eta artisau postuak zabalik egongo dira goizeko 11:00 ordu bitartik arte, eta arratsaldez 4:00 atxaldeko 7:00 arte. Goizeko 11:00 hasiko da azoka. Txikientzat puzgarriak eta jolasak izango dira 12:00 aurrera, udaletxe aurrekaldean. Eguardiko ordu bitarditan herri bazkaria egingo da zimiterioan. Arratsaldeko 5:00 aurrak ponietan, puzgarrietan eta jolasetan ibili ahal izango dira. Arratsaldeko 6:30 emakumeen gizaproba izango da Oiartzun eta Zeanuriren artean. Eta azokari amaiera biribila eman nahian, dantzan jarriko ditugu Zizurkil Goiko plazan elkartutako guztiek. 8:00 bihozkada taldea kontzertua izango baitu. Bestalde, joan etorri errazteko eta autopilaketarik ez sortzeko aurten ere doako autobusa zerbitzua jarri dugu.